Niretzako futbola da haurtzaroa, da nolabait postasun kolektiboaren deskubrimendua. Nik oso argi daukat, aitarekin atotxara juten itzenean, izango zen lehendabiziko aldia ikusten nuena hainbeste jende gauza berarengatik pozik. Eta ja horren gailurra izan zen, Realak ligak irabazi zituenean, atera ginenean kalera, Gijonetik autobusaren etorri zirenean, eta izan zen erokeri bat. Ni nengoen, nik uste liluratuagoa, jende guzti hura kalean horrela ikusteaz, iaia, ba hori ez, ba liga irabazi izanaz baino. Osa, zerbait objektiboa da, iaia zientifikoa, ez? Badagola horrelako, ez dakit masifikazio, puzte, iaia saturazio fenomeno bat, ez? Baina nik uste futbolarekin gertatzen den moduan, beste gauza askorekin gertatzen da, baina futbolaren dimensio sozialak areagotzen du hori, ez? Nik hori komunikazioan ikusten dut, azkenean futbolaz besterik ez da hitz egiten, ez? Albistegietan, klasiko bat dagoenean, edo futbol partida Real Madrid eta Barcelona, edo Champions Liga denean edo, derrepente, ba hori, albistegietako denbora erdia futbolean doa, bakarrik bi talde hauek direnean, Messi lesionatu bada, 5 minutuko reportaiak ditugu, zenbateko dirutza mugitzen den, sare sozialek ere horretan daukaten eragina, baina niretzat bitxiena da, futbolaren inflakzio honetaz hitz egiten dugunean nolabait errua futbolari botatzen diogula. Eta azkenean futbol kontsumitzaileak gu geuk gara. Askotan entzun dugu, futbola da herriaren opioa eta gisa honetako diskurtsoak. Eta bada egia, baina herriak ere hor badu nolabaiteko ardura bat. Eta bueno, harreman hori nik uste askoz ez komplikatuagoa dela, ba, nolabaiteko diskurso hori baino, ez? Futbolaren inflazioa eta beste gauzare ematen dira, baina arrazoi zehatz batzuen gatik, ba, turismoaren inflazioa ematen den moduan, eta beste bat alorretan ba, inflazioa ematen den moduan, baina horrek arrazoi batzu ditu, eta horren irtenbideak eta soluzioak ez dira sekula errazak izaten. Zinearen eta futbolaren arteko harremanaren diagnosia egitea, akaso errezagoa da, irtenbidea ematea baino, ez? Egia da eta zaila da ulertzen nola hainbesteko oihartzun soziala duen jarduera batek, futbolak, ez duen islarik edo merezi duen islarik zineman, ez? Logikoki pentsatuko zenuk hainbeste jenderi gustatzen bazaio futbola, ba, futbolaren inguruko pelikula bat egin ezkero, jende horrek ikusiko luke pelikula hori, ez? Baina beti erreferenteak bilatzen ditugunean, etortzen zaizkigu erreferente berdinak, ez? Evasiono Victoria, niri harrigarria egiten zait. Osa, harrigarria egiten zait, nola ez duen alako islarik zineman, eta gaine isla hori duenean, ba nahiko zatarra izaten dela, ez? Fikzioa falta da, futbola oinarri duen fikzioa. Niri beti adibidez, etortzen zait buruen Langarikaren historia, ez? Eta esatezu, nola ez dagoen pelikula, nola, nini ork ez duen pelikula hori egin? Gerra tartean, Argentina, migrazioa, ona itzuli, ez dakit, osea, bitxia egiten zait, eta gomendio bezala, nik futbol taldei esango nieke merezi duela. Ze azkenean, konturatzen bazara, edozein futbol jardueratan, azkenean erreferente bihurtzen direnak hauek dira, ez? Kasu honetan, da urtena bez, Evasiono Victoria daukagu hor. Eta etorkizunan Diamantino izango da bez, pelikula bat, non gaur egungo futbola aztertzen denean, pelikula hori izango da pixka eta referente, horrelako pelikulako izango dira referente. Eta hori hor dago, hori da balio kultural bat, iaia diruarekin ordaindu ezin daitekena, ez? Futbola, ez lehen esan bezala, nik oso lotu daukan dena aitarekin. Eta nik ikusi nuen gizonaren dezepzioa, ez? Ikusi zuenean, hasieran bere semea atezaina izatea edo amesten zuen, da ikusi zuen, ez zuela mailarik ematen, eta gero hasi nintzen, hori futbolean, hemen, kontxan, jolazten genunean, postu ezberdinetan jartzen ninduten, delantero, nintzen adina ona, erdialdean, ez, defensa, oza, baneko, ez eskaxa, baina normala nintzen, jokalari normala, baina banuen gauza bat oso ona, nik buruz oso ondo jolazten nuen. Orduan, lagunek, oza, hain horan nintzen, lagunek Kaskarino esatez zidatela, ez? Kaskarino zen Irlandako selekzioko aurrelaria, eta hark buruz bakarri jokatzen zuen, zan nola, tipo altu bat, Michel Oinazen modukoa, nik pasatzen dituen partida guztiak han, ez? Ba, futbol zelaian
alik eta, bueno, alnuen egiten, molestatzen, baina kornerren bat zegoenean edo falta bat zegoenean, ekipoko begira guztiak nigan jartze ziren, ba nitzelako, bueno, gaur egun Sergio Ramosen moduko bat, ez? Como nisarten nitzanan, eta salto ondo egiten nuen, eta buruz, primeran ebaten nion orduan, ez dakit zer, baina buruz jokatuko nuke. Baina niak horretzen ez Genaro Zelaietaz, ez ba, Genaro hori bardiak erosezitunakoa kontatzen zigula, gerora, adibidez, ba, Satrusek jarraituzun harreman ura, ba, ardoak saltzen zizkiolako jatetxari, ba, ardo negozio bat zuelako, orduan, Amiano, Amianok hori ba, bazkaltzen zuenan, orduan gutxiki eginean, handik asaltzen ginean, eta zan tipo supersano bat, eta oso, oso gertukoak ziren, ez? Eta baina, bueno, Gajate, Agustin Gajate bizizan, bueno, guri ikastoratik oso gertu, orduan guateratzen ginean, eta guri ikusten genuen Gajate, askotanan, ba, hori edo zurito bat hartzen, eta batzutan zigarro bat erretzen, ez? Eta orduan, bueno, baditugu mitifikatuak, ba, izan zirelako izan zirena, baina bestetik ni daukadan sentsazioa zen, bazela jende bat oso gertukoa, ez? Eta Idigorasekin gurutzatzen zinen askotan kalean, ez? Ez dakit, Gorriz eta López Ufarteren dendara juten zinen, ez? Gaur egun hori futbolak galdu du, beste dimensio batean daude. Eta nik daukat hori, ni daukat oso oroitzapen ona taldearekin, ez? Egiten zitzaidalako ez bakarrik gertukoa, baizik eta, osea, ez da gertukoak egiten zitzaizkidala, baizik eta gertukoak ziren. Osea, esan edo, oso jende, ez dakit, maitatua izan zirela iruditzen zait, eta nik oraindik ala sentitzen dut.